beharrezkoa da informazioa eta eztabaida bermatzea. Eta hori, Josebak aipatu duen bezala, 4 ardatzetan egingo da, osasuna alde batetikan, bestetikan demokrazia eta adostasun zabalak, baita ere hondakinak eta ekonomiaren inguruan saio bat egingo da, eta gero, hondakinen kudeaketaren harira, gure inguruan sortu dira beste alternatiba, modeloak, bintzat, erraustegeri alternatibak dienak, ez? Pikin bat xehetuz, esango genuke martxoaren 2 ostirala, txaldeko 6etan Gipuzkoako mediku elkargo aretoan zesifeko 2 zientzilarik erraustegiaren eta erraustegiko baimenaren gabezien inguruan landu duten txostena aurkeztuko dutela, eta gero horren inguruan elkarrizketa bat izango da, beti ere errausketa eta osasunaren gaiak astinduko dituna edo landuko dituna. Martxoaren 2an, Eduardo Rodríguez Farré, lehen aipatu da bezala, Bartzelonako zientzilaria hau eta txostena prestatu duena, nolabete periodistekin hor izango du elkarrizketa bat, eta nolabait ere izango dezu elkartea, berarekin hitz egin eta nahi argitzeko txosten hau eta txosten honek dakarrena. Aldi berian, martxoaren 9an, Carlos Santa Maria auditorioan, Euskal Herriko Unibertsitateko auditorioetan demokrazia eta adostasun zabalak landuko da, eta hor, nolabait ere gaia izango da, hiritarra arduratsua edo alineatua, ez, nolabait esateko. Hor izango ditugu Arantza Campos, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta parekidetasunean aditua, Juanjo Álvarez, Berme Batzordekoa eta Euskal Herriko zuzenbide katedraduna baita ere, Braulio Gómez, Deusto Barometroko arduraduna, eta Jon Sarasua, Mondragon Unibertsitateko irakaslea. Moderatzaile bezala, Iñaki Soto, Garako zuzendaria izango dalarik. Eta gero beste bi eztabaida horiek ere bai, oraindik agian pixka bat lantzeko ditugunak, baina egiteko asmoa, hondakinak eta ekonomia landuko dituna, eta baita ere modeloen inguruan jardungo dena. Antolatzaileen asmoa da, eztabaida bakoitza, komunikabide ezberdin bateko zuzendariekin eta arduradun batek moderatzea, eta batez ere ahalik eta gehien zabaltzea Gipuzkoan, gai importantearen inguruan dagoen informazioa ahalik eta zorrotzen. Bien.